lehenengoa? Enara. Venga, a ver, galdetu. Enara. Zenbat urte dituzu? 30. Gero pentsatu zer, idatzi beharko dugu hori dena, esaten diguna, Bai. Oso zaharra naiz. Oso zaharra da? Baiet. Zein da zaharragoa, Ibai edo ni? Osea, que zaharra oso zaharra? Zer ni ez naiz oso zaharra? Ni zaharra eta zuk zaharra gehiago. Eba, ni gaztea naiz eta zu oso gaztea. Hala, bigarren galdera zein dauka? Venga, Alai. Non jaio zara? Hori da, non jaio zara? Jaio naiz Portugaleten. Ez zuen, non dago Portugalete? Portugal. Ez dago Portugalen. Portugal. Non dago. Bilbo onduan. Bilbo onduan dago. Oso herri ondia da. Ez da Ramaitzoko herria bezalakoa. Arrasate baino ondixo. Arrasate baino ondiago da bere. Bai, ia Gasteiz bezala. Ia. Zaterako batek, baina beraientzako neurriak. Hori sekreto bazaz? Hori sekreto sorpresa. Bueno, ni sorpresa. Hori sorpresa. Oso. Hirugarren galdera zein zeukan? Bizi naiz Trapagaran. Hori dago Portugaletetik hurbil, Bai. 5 minutura. Bai. Laugarrena? Zertara jolasten duzu? A ber, jolastu, orain jaz jolasten izatara, baina... Gustatzen zaizun Gustatzen egitea. zait lagunekin koka-koka bat hartzera, gustatzen zait asko musika, kontzertutara joatea, zakit ondartzara joatea... Bosgarren galdera, venga. Zenbat Joko Paralinpikoetan parte hartu duzu? Egon naiz, 2 jokotan. Itxoin. Bai. Libe, hurrengoa. Non izan dira... Joko Olimpikoa da? Izan lehenengoa joan nintzela, izan zen Atlantan. Hori... Non dago Atlanta? Estatu Batuetan dago. Itxasoa zeharkatu zenuen, ozeano Atlantikoa. Eta bigarrenak izan ziren Sydneyen. Hori urrunago oraindik, Hori dago Australia. Beste punta. Euskal Herrian dago Sydney dago ben. Beste... Bitu, ikusi izakegu hemen, Atlanta eta Sydney non dauden. Atlanta hementxe. Gustatu zuen? Gu hemen bizi gara, eta bibegiraz onaino. Eta urrengoak izan ziren Euskal Herritik hau dena zeharkatu, eta Sydney ziren dago, mentxe. Hementxe ziren. Onaino. Ia punta batetik bestera, Zerkatu duzu. Zer politzak ez? Kasi, Sydney dau. Ia, itxasoan, Zazpigarren galdera. Zein galde? Eta irabaz. Eta kopa. Zenbat domina? Ez dakit. Hogeita bost. Gauza bat. Hainbeste, irabazi duzu. Zeren urtero, zeuden Espainiako kanpionatuak, eta baten zinen udan, eta neguan. Kopa. Eta kopak, biru edo, ez dute baten kopak. Ez dute baten kopak. Hori bat beste kolazera. Kopa. Pare, kopak. Baina zure aitatxo ibili da iberiketan? Zure Beste kirol batzutan, bai. Hor dominak ematen dituzte. Pelotan piloko bat. Kopa. Bai, futbolean gutxi. Futbolean gutxi. Horrein txikia zara. Irabaziko dituzu. Venga, urrengo galdera
da, 8. Gero ikusi dugu ezetz, hori galdera egin genuen aurretik. Baina ez. Ikusi genuen, hemen hankakin, zaude. Hori da. Baina, iberiketan kendu duzu. Bai, egiteko kendu egiten ditut. Baina jaio nintzen hankekin. Baina hankak zeuden atxeaka, giganta, zituen ibili, eta... Baina hanka bat zuen. Hanka bazen. Bai. Venga, urrengo galdera, 9. Venga, aizango izane. Nola moztu dizute hanka? Txikia nintzenean, ginen Houstonera, Estatu Batuetara. Estatu Batuetara. Eta bertan, hospital batetan, kendu zizkidaten, moztu egin zizkidaten. Baina ez dakit nola, zu txikia nintzen. Ez duko gogoratzen. Zenbat urte zenituen? 3 urtekin. 3 urtekin. Aha. Eta kuarko daukazu. Baina hau ez dira benetakoak. Hau ibiltzeko da. Baina funtzionatzen dute ondo, ezta? Bai. Baina honetako zuketan duzu moduan. Zein? Zer esan duzu? Daukazu oinondo. Baina hau ibiltzeko gero nebe duzue, erakusten dizue. Eta ikusten duzue nola dukara. Bale? Eta kendu. Baina duzue egintzea? Baita ere? Bai. Nola ikusten duzue? Bai. Hau ibiltzeko da. Eta Ia gure modukoa da, nire benetako hanka horrelakoa da. Claro. Eta hau bertan uzten dut, eta horrela ibiltzen zaket. Claro. Eta orduan, igeri egiteko honek ez du balio ezta. Ez, zen hau pixu hau dira dauka. Claro, asko zoeto. Ondera jongo nintzen. Baina ikusi ditugu argazki asko holan kirolari askorenak, ezta? Ez ditugu asko ikusi kirolari asko, ez dauzkate hankarik, eta zelan egiten dute korrikabe bai? Ondo. Primera batzutan, hanka dituguna baina askoz gehiago, ezta? Eta baraku, Gero erantziko diogu aur kanpoan daukagun normairudia, joko olimpikoetako argazkiekin. Olimpikoak, herrikikoak, guk ekarri ditugu, ez da, guk ekarri ditugu etxetik, moztu, kolau, eta gero zeinkatu, ez da? Eta ipin ditugu ikurrak, bebai. Bai? Hor, behitu zen daukagu, bebai. Bai, guk garra, baina zorionekoak. Olimpikoa da. Baina arabaizekoa da, egiten du buruka, libre. Eta zein irabazi zuen? Hirugarrena, bronzeskoa, ezta? Eta beraiek egon dira, bai, orduan daude, bueno, ja gehiago ezin dute lortu. Olimpiko bat, paralimpiko bat, hau da, bueno, lujo ikaragarria, Venga, urrengo galdera. Añere. Fakatu. Venga, esa. Entzun. Unai, ez du kontzuten. Esan hartu. Zinintzen, zeren hankak egiten dizkidaten lekuan, ezagutu nuen mutil bat igeri egiten zuela. Eta orduan, egin ginen lagunak, eta igeriketan hasi nintzen. Eta orduan, ja entrenatzen hasi nintzen, eta horrela hasi zen guztia. Bitu. Lagun batzuk hau, berak egiten zuen, eta bera bai animatu. Urrengo galdera, zinera, txabat. Lotuta doia galdera biak, Zergatik hasi zinen?
ze, klaro, gauza bada igeriketan egitea, eta beste gauza bada paraolimpiadetara jatea. Hori beste gauza bada, Ba, zinintzen entrenatzen, Beñat, kanpeonato batzuetara joan nintzen, eta ikusi nuen, ona zinela, ezta? Ona nintzela, eta orduan, hasi nintzen entrenatzen eta preparatzen. Eta gero azkenean, betu, bi olimpiadetan egon naiz. Itu, zeri behar, eta zenbat egun txorro, nori galdetuko dizu beste batek. Bai, hori beste batek. Venga, amari garrena nola, June? Ireri egiten? Jarraitzu duzu nio? Ez, ja ez. Ez, Ez, 2000 ja utzi nuen ireri egiten. Baina nizbika ondo zakizina. Nizbika, baina oso gutxitan. Oso gutxitan. Oso gutxitan. Nahiago dut ireri egin, ondartza. Claro. Asko polita bada ez da. Igeriketan ondartza. Noren txanda da orai? Ibai ez. Zure amairu garrena, baina. Baina onda zara, bai. Mira, indarrez, ez ari zuru. Edo zara entrenatzen zenuen. Claro. Egiten nuen, Gasteizen entrenatzen nintzen. Eta zen, goizeko 6etan altxatzen nintzen, eta joaten ginen, Goizeko 6etan? Eta egiten genuen 2 ordu. Eta gero ja, hartzen nuen zeinoa, eta guzti hori, eta gero, arratzaldeko 6etan, gutxi gora bera, gaueko 10 arte. 4 ordu? Bai. Hora, guztira 6 ordu egunero. Gutxi gora bera. Igeri asko egin behar da, olimpiadetara joateko, osak, nahi baduzu eguan, hasi. Venga, eta orain, nire galdera. Uste dut ez ez, baina hori pentsatzen benuen bai. Joko paralimpiko gehiagotara, joango zara? Uste dut ez ez. Bale, ustera. Hemendik bada, agian bai. Hain urrun dut, aurtengoak urbilei izan dira, lotu ez ez? Bai, baina... Urte horretan egon naiz nahiko txoko. Bai. Venga, eta ama ja azken galdera daukagu. Ama garrena, Ibai, zure tokaio? Bai. Entzun. Baina, orain Ibai bentsat da. Zure familia lagundu egiten. Claro, bai. Nire aitak eramaten ninduen kanperatu guztietara, eta madre etortzen zegoetekin. betxo. Bai. Bai, lagundu egin diote asko, ez? Karo. Oso no. Ez. Ibai eta lain. Dira arduradunak, Ibai eta lain. Arduraduna eta laguntzailea. Kontuz, Kapurtu bari. Indar gutxi daukazu zuen, venga. Kontuz honaz? Eta zer da? Zer da? Ara maizikoa. Eta non bezeriko gara ikusteko, bale? Ikusita dukazu, ez? Ez, hau ez eguerdian izan da azkenengo... Hori da, zeri da nok izan, Beñat. Gelan daukaguna modukoa. Gelan daukagu 2012koa eta hoia da 2013koa. Datorren urterako. Bai? Ze polita, ez? Eta zurgina daude. Me sekreturik ez da. Ez dut entzun. Alain. Polita, oso polita, eskerrik asko.
Hemengo argazkilari batek egiten da, Ara zer gehiago daue. Ikusi dut botilla. Zagardoa. Zagardoa, ez da Mexikoa, baina zagardo egiten denez hemen, ia. Eta hau, ez dian. Hori bai bada nengoa. Bai. Eta zirena? Hasta. Oso ondo, eskerrik asko. Zezenak? Beñat, atzera, ontxiberak egiteko dago. Beñat, Ibai, ekarrezu dominaren bat. Bai, orain. Ba, eskerrik asko. Emateagatik opariak. Eskerrik asko esan behar dugun hori. Trapagatik etorri da onaino. Bagizu, nahiko urrun dago, ez da? Torta bezala, baina... Ordu batetara, kotxez etorri da, orain berriro joan beharko du trapagaraino. Orduan, eskerra handia joan behar dizkiogu onaino tortzerat. Ez igual ez dago, gainera igual ez du baskantu. Etorri da lanetik... Bokadillo bat. Eta bokadillo bat bakarrik janda etorri da onaino, gurekin egotearren. Gainik ekarri ditut, domina batzuk, eta, bai, orain, eta argazki batzuk, nire dituzuen. Bost. Baina, egon behar kurruan jarrita marraren gainean. Domina, ez. Hori da, impresionatzen duena. Gabetu dira, bost domina. Gehienak dira Espainiako kanpeonatutakoa. Bai. Eta osa da, brontzezkoa? Brontzezkoa, bai. Bitu, ez genuen lortzen zela pasen brontzezkoa. Ze urrezkoa bagen dituen derabetakoak, zilarra beban, baina brontzerik ez bitu hau da brontzezkoa. Otxe pasatuko duzue. Ez pasatu. Pasatu da nori. Kutu eta hori zerena da? Hau, urrezkoa. Zesta hon egindako kanpeonatu batena. Zesta dago Portugalet ondoan. Bitu hau urrezkoa. Hau zilarrezkoa. Dauzkadenetarik, brontze, zilarra, urrea... Hau da Inglaterrako kanpeonatu bat. Ditu zer dauken gainera atzetik. Hau furitxo da. Zer da? Izurdea. Pasatu. Ezkeme daia egina. Bai. Hau urrezkoa ere bai. Eta honen dauka alako zaldi egaduna. Hori izango dela leherrekoa, Egoi? Erralekoa da. Argi dago. Ez zurikorik ez da... Eta hau zilarrezkoa ere bai. Zilarrezkoa, urrezkoa, hori dira Espainiako kanpeonatutakoak, Zuek inoiz euki dituzue zilarrezko, brontzezko, edo urrezko dominak eskuetan. Nik ikusi dut telebistan askotan, baina inoiz ez dut euki eskuetan. Ja, eta?
dauka, nire egite. Bueno, nahi duzue bat, hemen gelan utitzea? Bai! Txiko dugu domina bat, hemen gelan? Eta gero goiti emango diogu bueltatzeko. Baina, zuia, urte bat. Eta gero buelta. Oso ondo. Bai? Egoi? Izango dugu hau hemen? Eta gero kurtsoa bukatzen denean, bueltatuko diogu, bale? Bai? Hemen txerkeiko dugu, Ua, urrezkoa gainera, hemen itxiko dizkigu. Dana fizkatzeko. Bai? Horrela, txokoetan gaudenean begiratu ditugu argazki guztiak denak. Zorain, dano batera ikusteko izkaba zaila da, bai? Orduan momentu, zer daude Atlantako argazkiak, Sidneyko argazkiak. Hau, hemen txiko dugu, bai? Ai, zerreko dugu, begira. Hau da, Sidneyen. Atera ziguten, urazpian. Ikusi duzuena katzera eta falta direnak ikusteko torri. Jurezuk ikusi duzuia. Zure bai, jurezuk ikusi duzuia, Julen, zuia ikusi duzu? Zuatzera? Ikusi duzu? Daude urrazpian, Abitu, txikitako argazek ere baditu. Ez. Altzatzen mazaretu ez dizutera guzti. Zerekin dago, Ibai? Zer da dira da biga? Euskal Herriko ikudinean, ez da? Eta hori dira da? Zerean, Argentina nire? Enara, mugitu? Argentina nire gota dago, Argentina dago ditu. Atlanta hemen goian zegoen. Atlanta hemen goian zegoen. Eta bera gana... Eta gero zure etxera eramango dituzu, bale? Marikamen, nirekia nago planetak burua. Eta nirekia nago... Bueno, lehen entzun bizkatxo bat. Entzun bizkatxo bat. Alain, lasa ez da? Igual geratu zaizue galderaren bat gehiago egiteko Ibairi, ez dakit. Zelen, aste honetan egon gara prestatzen eta galdera hauek atera zaizkigu, ezta? Baina igual orain badaukazu baten bat gehiago. Ez. Baten bat ez? Unar zuk esan nuen beste bat? Ez hartu. Ez? Lehen esan duzu bat? Ez duzu galdetzenen? Nik bakat aldera bat. Behitu, larraitzek ere galdetuko du. Beste akilorik egiten ezu? Edo egin izan duzu? Orain ez, baina egin du surf, egin du eskubaloia, pinto... Alba. Patinatu du. Patinatu be bai? Patinete. Bai, patineta egin. Edo lastatenak. Eta saskibaloia zelan egin duzu? Gurpildu nokian edo beste tio moduan? Berdin. Eta gorri egiteko eta horan, bai? Bai, ondo. Bueno, orain ja ez. Bakarrik egin, eta... Nahiko, beste ez dugu esaten irabazien. Ala,
lasai. Beitu, ikusi dugu askotan, saskibaloia zela jolasten dute arazoren badaukatenak hanketan. Gurpilaukietan jolasten dute. Eta pinponen bebai, eskurik ez daukatena bebai, ez? Eta hola lotuta, ez da? Lotuta zinta baten. Beso falta jaguna bebai, eta itxue bebai egiten dute futbolean guk egin genuen, froga. Eta zelan, zer moduz? Zer jarri genuen pilota, zer jarri genion pilotari? Zer jarri genion pilotari? Txintxarriak jarri genizkion. Eta entzuten zen intuzten? Bai, baina zer zen erroz edo zaila? Zaila, hobeto da ikustea, Bai, hobeto da ikustea, ez? Batzuei ez zitzaien gustatu bat ere, ez? Arrez ez zitzaien gustatu hori begiek akatzarena, ez erbez. Eta bideri momentu baten bai, eta gero? Nereari bez. Zuri, zu behinat ezazen hor nahi zenuela horrela gotea denbora guztian. Lehenengoan, gero ja bai. Gero hobeto gainera entzuten genuelako pilota. Ze hasieran, karo ez genekien, eta hasi ginen gu jolasten zubolean begia tapauta. Eta, joan zaitez. Eta zer egiten genuen laguntzeko jakiteko nor zegoen baloian? Ez, baina lehenengoan egin genuen. Uraldera, zuraldera, aurrera, atzera. Eta holan izaten zen, bi pauso aurrera, bi atzera, eta nazteko bat. Bai, mugitu zure pizkatxo bat. Bueno, eta gu, Ibai Bila ez dut esan behar digu lagu, zegu? Zein behar dugu ya? Etxera joan, bale? Eta, igual, eskerrik asko, eta, bai? Gordeko ditugu galderaken